Bideo Espainiako Gerra Zibilean hil zirenengatik doa. Bilboko Burdinesian zentratuko gara. Ze bidain hain luzea. Azkenean negatu gara. Baina non gaude? Hau Burdinesia da. Bilbo ingurunean dauden mendietan dagoen bunkerretako bat da. Eta hau zertarako erabili zen? Gerra Zibilean Bilbo faszistetatik defendatzeko erabili zen. Saltzen gara, ez? Bai. Kontuz. Frankistak ez dira Bilbon sartuko. Frankistak kanpora. Lepoan hartu. Eta segi aurrera. Burdinesiaren planak frankistei pasatu zizkieten. Taktika militarren ikuspuntutik su egiteko tokien kokapena esen egokia. 70.000 soldadu egon behar ziren tokian, apenas 30.000 zeuden. Arrazoiariengatik Burdinesia ez zuen ondo funtzionatu. Azkenean, 1997ko ekainaren 19 konkistatua izan zen. Otsoak eskutik hartu gabe